Aste honetako poliedroan, sorkuntzari lotutako pertsona bat izango dugu gurekin. Bera, Janire Etxabe da, berez, aurretik, Faktorian egonda dantza vertikala lantzen, eta ostiral honetan, hau da, bihar, Amurre Antzokian egongo da ikuskizun berriarekin. Han, estreinatuko du, eta orain, hitz egingo digu urduritasun puntu horrekin, eta erakutsiko duen disiplinari buruz. Eta orain Janire Etxaberekin mintzatuko gara ze, ikuskizun berria daukazu eta ikuskizun berria ona Aiaraldera ekarriko duzu asteburu honetan, ezta? Hori da, asteburu honetan, ostiralean, maiatzaren 31an, iluntzeko 8etan, Amurrioko Antzokian estrenatuko dugu, atzine emanaldia, Eusko Jaurlaritzak babestutako proiektu bat da, eta, gure lehenengo emanaldia, Aiaraldean egingo dugu. Mhm. Eta, berez, agian ezaguna zara, eskualdean gutxienez, dantza vertikala egiteagatik, baina kasu honetan, dantza vertikala da, baina ez, baina aldi berean ez da, ez? Bueno, atzine ikuskizuna oso lan performatiboa da, eta bertan ez dago dantza vertikala paretarekin, baina badago dantza vertikala beste mota bat, dantza esekia, eta soka eta arnesarekin, atzeko arnesarekin atarako naiz, baina lurrarekin kontaktuan, ez paretarekin kontaktuan. Mhm. Eta, ikuskizun berri honetan, ez dakit, adibidez, Faktorian egon zinena, nik uste zuk gehiago erabaki zenituela hainbat gauza, baina honetan elkarlan handiagoa duzu sormenaren aldetik, ez? Atmosfera sortzerako orduan, eta bar, nolako ze ezberdintasun daude orain eskuartean duzun proiektu honekin eta beste batzuekin. Bai, proiektu honetan ni holtzan bakarrik agertzen naiz, orduan eta aretoan. Orduan hori niretzat oso espazio aldaketa berria da, ez? Beti kalean antzestu dugu, beti arrobi dantza vertikala konpainiarekin, beraientzat sortu dituzte lanak eta jarraitzen dut horretan, baina neukan barne behar bat, zer performatiboago egiteko, arte derretatik natur eta performance asko gustoko dut. Eta, hasi nintzen sortzen atzine, eta bai kalerako, bai aretorako, baina bai arlo performatiboagoa izateko, ez? Eta hori lantzeko. Eta, joango den jendeak zer espero behar du. Hode, ez ere ez esperatzeko. Ez, nik uste dut begirada zabaltzea eta batez ere pixka bat mentalidade irekiarekin joateko, ze performance bat da, ez da dantza ikuskizun bat, buruko batekin ateratzen naiz eskenan, objektu batekin, objektu hori eskenaz eskena joango da kontzeptuz esan naiz aldatzen, hor dago dramaturgia bat garatuta eta eszenografiak garrantzi handia du. Mhm. Esan duzu ez, burukoa ekarriko, eramango duzula, baina gurekin ere da, Bai, apur bat jendeak ulertzeko bai. zeri buruz ari garen hitz egiten, ez? Buruko hau, Nafarroko denda baten erosi nuen, oso ez dut gogoratzen izena, eta pena ematen dit, ze denda izugarria da, euskal jantzi oso ederrak ditu, eta bertara sartu nintzena, maitemindu nintzen, dan erosi nahi nuen, oso polita. Baina buruko hau tuneatu egin dugu. Mhm. Erabili ditugun telak dira, gure emanaldian jantzitegian agertzen diren telasatiak, eta, honek Inma Gomezek egin du, Kakun atelierrekoa, Donostikoa, eta egia esan oso txukun geratu da, zaharkutsua dauka, eta, dantzatzeko goma bat jarri zidan hemen, ze azkenean arnesaren gainean honekin dantzatzen dut. Eta, noski, erori egiten zitzaidan, ez? Eta, hasi ginen probatzen zelan estali goma, horregaitik jarri zion Inmak tela hau hemendik ere bai. Eta, honek irudikatzen du nolabait emakumeak gure bizi zikloan bizi dugun karga emozional hori, ez? Eta honek eszenan pisua, buru gainean daukagun pisua pizka bat irudikatzen du.
Eta ez da aterako duzun elementu bakarra, ez? Badago Ez, beste bat ere, bai, gainera simbologiaz, bueno, zipristinduta, ezta? bai, hori da. Gero objektu handi bat ataratzen dut, objektu horretatik jaioko naiz, objektu horrekin burrukatuko dut, eta azkenean, bueno, ba, bizitza gortuko dut hor barnean. Eta objektua estalki batekin ateratzen da, estalki horrek ere bere funtzioa izango du azkenan. Bueno, beti izan dut gogoa objektu batekin dantzatzeko, objektu batekin zuzenean interakzionatzeko, eta txinerekin egia esan lortu dut hori, baina geratu zait gogo gehiago dut objektuarekin gehiago ikartzeko eta esploratzeko ikusi dute, ostra gauza asko egin aldirela objektu batekin eskenan. Mhm. Eta zelan sentitzen zara, hau gutxi falta dira, Bai, oholtzara igotzeko, zelan sentitzen zara, suposatzen dut, bueno, performance bat izan da ere, zure barruan dauden gauza asko aterako dituzula, edo landu dituzula, ez dakit bai. zelan sentitzen zara. Bai. Ba oso urduri nago, beldur handia daukat, zintzotasunez. Ze azkenean konpainiarekin, arrobirekin dantzatzen dudanean, ba, dantzari guztiak gaude paretan, babestuta sentitzen zara, beste, beste plano batean gaude, publikoa urrun dugu, baina hemen oholtzan publikoa oso gertu dago, eta gertutasun hori, nolabait urduritasuna sortarazten dit, eta ere bai, ba, beldurra, ez? Azkenean asko biluztuko naz eskenan, nire emoziotik asko jartzen dut emanaldi honetan, eta ere bai, ba, bueno, amama oso presente dut pieza osoan zehar, eta batzutan, bueno, ba, ez, nolabait emozioa horre kontrolatu behar duzu negarra esateratzeko edo, bai. Mhm, Baina urduri eta beldurrarekin, azkenean bakarrik atarako naiz ez, baina bueno, ikuste dute beldurrei aurre egin behar zaiela eta mhm. bueno, Eta lehen aipatu bezala, elkarlanean aritu zara. bai, Bueno, amaitu gabe dagoen lan hau aurrera ateratzeko. bai, Zein da zure kideak egin duen lana, ez? Argi dago zein bai, ardura hartu duzun zuk, bai, apur bat, bueno, aurpegia edo gorputza jartzea, zein da... bai. Ba, begira, lantalde honetan bakoitzak izan du bere errola. Adibidez, Paula Blaseak musika sortu du. Jose Pablo Arriagak objektua eta eszenografia orokorrean. Ikerne Jimenez jantzitegi ezberdinekin ateratzen naiz eszenatokian. Ima Gomez jostuna izan da. Garasitza Buru eta Magali Lanruet izan dira nire kanpo begirada proiektu honetan eta mugimendu aholkulariak. Gero Carlos Solano dago argiztapena eta egiten. Mikel F. Kuritziaga izan da soinua editatu duena. Eta nik ba egin dut proiektu honetan zuzendaritza lanak eta dramaturgia. Mhm. Nahiko, Eta ekoizpena. nahiko jende talde zabala duzu Bai, poltsa. orduan holtzan bakarrik ateratzen zara, baina gero bakoitzak du bere ardura, ez, proiektu honetan. Mhm. Eta hau ez da, azken aldian landu duzun proiektu bakarra, eta gainera, baduzu ere albiste on bat, bidean gutxien, ez? Bai, hori da, Harrobi dantza vertikala konpainiarekin, bigarren aldiz finalistak izango gara Maxarietan, kaleko ikuskizun honenean, oraingo honetan geurera emanaldiarekin, eta egia esan, jo, ba, oso pozik gaude, lantalde osoa beste olako nominazio bat jasotzea, eta, bueno, ustaiaren batean Tenerifera joango gara, eta ia oraingoan sariak hartzea lortzen dugu, itzela izango zen egia esan. Mhm. Eta, bueno, lehen hitz egin dugu, kasu Bai, honetan giro intimoagoa landuko duzula larun batean, baina, gero, bai, orokorrean kalean aritzen zara. bai, Kalean ikuspegia bestelakoa da, ez? bai, guztiz. Horregaitik aretoan sartu nahi nuen, azkenen aitzine lan performatibo eta oso intimista da. Orduan behar nuen ba, beste espazio mota bat itziagoa. Bai egia da emanaldi hau kalean ere egingo dugula, baina kalean beste teknika mota bat izango du. Adibidez, Amurrion ez ditugu proiekzioak erabiliko, baina atzine proiektuan proiekzioak daude ere bai, guda garaikoak,
eta bueno, ba, bere espazio bakoitzean aurkeztuko dugu modu batean. Mhm. Eta, bueno, aipatu duzu lehen, egon gara gure bat, kameretik kanpo hitz egiten, eta, bueno, zu bazaude ere nolabait, euskalgintza, euskalgintza edo euskal sorkuntzan, sartuta ere, hausnarketan, ez? Bai, Ez da bakarrik egitea eta egitea baizik eta, bueno, bai, hausnartzean nora doan bai. sorkuntza. Eta, bueno, duela gutxi, egon zarete honi buruz, bueno, apur bat, honi buruz hitz egiten, nolakoa da sortzaileen arteko giroa, edo badago bide bat komuna euskara sortzeko, edo nola ikusten duzu orain? A ber, Giroa. nik uste dut euskal sortzaile bezala, ni argi daukat behintzat, euskaraz sortu behar dugula eta euskaraz aurkeztu behar dugula gure lana. Eta are gehiago, gure konpainian, bai Arrobin, bai Dimegaz, gure euskarriak beti dira gure memoria historikoa eta euskal kultura zabaltzea. Osea, euskarri horiek gure lan guztietan daude. Eta ez dakit nik animatuko nuke euskal sortzaileak ba, bide berriak, dramaturgia berriak uztartzea beraiek aukeratzen duten arloetan, disiplinetan, berde izan dantza, antzerkia, musika, eskultura, baina beti ere fusionatuz gurearekin, ez? Gure kulturarekin eta gure hizkuntzarekin. Mm. Eta gainera, zure adibidea da argia, ez? Egin ditzakezu gauzak euskaraz, baina gero, kanpoan ere estimatzen Bai, da egindako lana. bai. Gu gainera, kanpora urten izan garenetan, Katalunian egon gara, Katalunian emanaldi euskeraz egin dugu, eta gainera publikoak eskertu digu, eta ba, igual batzutan, jo, ez dut ulertu zer hitzekin zer esan duzun, baina ze polita izan da zuen hizkuntza entzutea. Ba, jendea eskertuta, eskertuta egon da, ez, kaso horietan. Menorkan ere lehenengo aldian, letrak euskera ziren, abestien letrak, bigarren aldian egin genuen bietan, bi hizkuntzetan, eta benti erantzuna oso ona izan da. Ez Mhm, dakigu, ez dakit, aukera baldin badaukagu nazioartera urtetzeko, gu beti lehenengo aukera bezala euskara izango da. mhm. Hori argi daukagu gure emanaldia hainbat hizkuntzetan daukagu itzulita, baina orain arte euskaraz egin dugu. Eta gero, bueno, euskararen munduan sortzen duzu, baina gainera, eh, ez dut esango gutxiengo bati begira, baizik eta gutxiengo batek bakarrik jotzen duela agian dantzara, ez? Bai, Agian aipatu dira zulen, apur bat kostatzen dela jendea bai, eserlekura eramatea, bai. ba, bueno, dantza disiplina bat ikusteko. Bai, neuri pertsonalki tristetu egiten nau honek, ez? Asko kontsumitzen dut kultura eta asko gustoko dut dantza konpainiak ikustera joatea, areto ezberdinetara, eta bai, ikusle bezala ikusten dudana, e, dantza konpainiak programatzen direnean, ba, ikuslea ez dala hainbesteko adibidez antzerki konpainia bat programatzen baduzu edo umeentzako eh, ikuskizun bat programatzen baduzu, ez? Baina nik uste dut dantza programatzea oso garrantzitsua dela, dantza gehiago programatu beharko liratekela aretoetan, egin behar dan lana da ba, publikoa pixka bat kontzientziatzea, ez? Eta herri bakoitzean ba, publikoarekin lanketa bat egin eta gerturatu hauek dantza ikuskizunak ikustera, ez? Mhm. Eta, bueno, printzipioz, gainera, zure dantzaren kasuan, adierazpen disiplina horrek dauka kutsu fisiko oso handia dinot. Bai. Ez dela ariketa intelektual bat joatea, Hmm, oso, hmm, bai, oso parrura hitz egiten duela, ez? Ez dela, bai. erraza dela ulertzea zer adierazi nahi duzun. Bai, eta nik uste dut ere bai, joe, publikoa azkarra dela eta badauka bere imaginario eta iruditegi propioa, ez? Eta ez dugula zertan hitzak erabili behar. Gorputzaren adierazpenarekin publikoak edo zer gauza imaginatu dezake, ez? Horregaitik animatzen dut publikoa dantza ikuskizunetara etortzea, ze azkenean
ostra, beraien barnetik zoz erraterako zaie emanaldi hori ikusten dute, emanaldi horiek ikusten dituztenean, ez? Mhm. Orduan, bai. Mm. Eta agian, kasu honetan ere zu nahiko aitzindaria zara, edo oso aitzindaria, egia esan da, ez? Dantza vertikalean, Euskal Herrian gutxienez. Bai, badaude, Ez bai. dakit horrek jokatzen duen zure aurka, dinotze, publikoa sortu behar duzu, ez? Disiplina berri bat heltzen denean, Mm, agian jendeak ulertu arte beste beste adierazpen maila batzuen antzekoa dela. Edo ez aldrebes dakit, da, ez agian dakit publikoa, berritasunagatik bai, jendeak. osea, kaletan, adibidez, antzestu dugunean, publiko pilo izan dugu, haienetan, jendeari gustatzen zaio dantza vertikala ikustea, orain erronka dago aretoetan, ez? Mm, Dantza sekia sartuta, ia publikoa gerturatzen zaigun, bai egia da jendeak gero eta gehiago gustuko duela disiplina hau, gu orain Gautegi Sarteagan, Durangon, Gernikan, Nafarroan, ikasleak izaten ari gara, gero eta gehiago, urtero apuntatzen dira gehiago, talde nahikotxo ditugu, eta bai jendea dabil gogoekin ikasteko, eta batzuk dantza arloan uztartu nahi dutelako disiplina hau, eta beste batzuk ariketa fisikoa egin nahi dutelako, baina egia da gero eta jende gehiago dagoela interesatua, bai ikasteko eta bai ikusteko, mhm. eta bai sortzeko ere bai. Eta, bueno, berez, lehen epatu dugu ere, Mm. kameratik kanpo, bueno, printzipioz zu zara, ez Euskal Herrian, baizik eta Estatu Espainiarrean ez, nolabait, ikasketa arautuak dituen pertsona bakarra momentuz, ez? Bueno, arautua, ni bai egon naizela ikasten dantza vertikala Lisboan, irakasle ezberdinekin, Brightonen, Venezian, eduki ditut Frantziako eta Aucklandeko irakasleak ere bai. Arautua momentu honetan dantza vertikala ez dago, nik uste dut egunen baten egongo dela, noski, eta dantza akademietan edo batek daki dantzertin uste dut ere dantza esekia noizbehinka eskaintzen dutela bai ikasleek ikusteko ba hor ere dagoela dantza disiplina hau, baina bai Venezian dagoela Vertical Dance Center, Wanda Moretti aintzindariak eramaten du, eta berak bueno, badauka irakasteko metodologia bat, vertical suspension training deitzen dana, eta nolabait bera ditu bere pautak eta bere ariketak eta teknika horiek, eta orain dela 2 urte eta erdi, bueno, bertara joan nintzen, askotan joan naiz, gustoko dudalako bertako ikastetzea, eta hor atera nuen agiria, eta, bueno, pozik, Mhm, esan dezaket, badudala hori irakasteko, eta irakasteko erabiltzen dut. Bai. mhm. Eta nolabait, eh, zu izan zara, agian, zero gaizoa, dantza vertikalean Euskal Herrian, Zer, batean, zer gaizto. lehen pertsona eskutsatu dena, dantza vertikalarekin, ez? Zero gaixo. Eta gero joan zara apur bat zabaltzen, eta ikusi, Bai. aipatu duzu, ez? Gero, nor, zona bakoitzak, badaukala arrazoi bat hurbiltzeko honetara, ez? Zure kasuan, zergatik hurbildu zinen disiplina. Ni eskaladatik hurbildu nintzen beti aipatzen dut berdina. Eskalatzen nengoen eta, bueno, eskalatzera joaten nintzen pertsona batekin, pertsona hau proiektu oso zaietan sartzen zen paretean, eta ni justo sektore horietan ni ezin nuen eskalatu, ni bera baino askoz gutxiago eskalatzen nuelako. Eta, claro, eguna aspertuta pasatzen nuen. Orduan asko eskertzeko daukat pertsona horri, ze bertan jartzen zidan soka bat, eta, bueno, ni ez aspertzeko, zintzirikatu egiten nintzen, eta salto, eta baina inolako ezagupenik bari, bai, aspertzeko. Eta halako batean, bueno, azpitik pasatu ziren bi frantzez, eta, dantza vertikala egiten ari zara, eta hasi ziren grabatzen. Eta, bai, jaitsi nintzen, galdetu nien, eta baina zer da, eta begira, eta erakutsi zidaten Antoine Lemenestrel nire irakaslea izandako Antoine Lemenestrel eskalatzailea eta gaur egun performerra dana, bere bideo bat erakutsi zidaten, eta ikusi nuenean zaren, bai, nik hau egin nahi dut. Eta arrazi nintzen ikusten, begiratzen, non irakasten zan, hasi nintzen kurtso txikiak egiten, gero eta gehiago, bueno, eta hola, praktikatzen nire kontu ere pilo bat, Gautegi Sarteagako harrobian,
egun ezin dan praktikatu, baina bere garaian, bueno, ordu asko sartzen dituenan praktikatzen, eta egia esan, bueno, horrek motibatu ninduen jarraitzera, eta ikastera, kanpora ateratzera, irakasle ezberdinak erakutsi dizkit oso gauza ezberdinak, badira batzuk oso klase fisikoak ematen dituztenak, beste batzuk dantza garaikidetik abiatuta prestatzen dituzte beraien klaseak, eta egia esan, irakasle guzti horiek eduki izanak, begirada eta zabaldu didala, ez? Mhm. Eta orain, Bai. lantzen ari zaren proiektu honekin, zein da zure helburua? Begira, nire helburua zen bakarka ateratzea oholtza gainean behar nuen, osea, behar hori sentitu nuen bakarka zerbait sortu. Eta hori erakustea, baina era performatibo batean. E, nire bakarkako lanak horrelakoa direlako, ez? Konpainiarekin oso gauza ezberdinak egiten ditut, direla publiko guztientzako. Hau ez da publiko, atzin ez da publiko guztientzako, osea, joan behar zara mente abierta esaten dana, ez? Eta pizka bat espektatiba gabe ikusiko duzunaren aurrean. Sartu behar zara apur bat. Bai, sartu behar zara hasieratik, eta ez bazara sartzen hasieratik, ja, ez zara sartuko. Orduan, bueno, pizka bat, ez, irekia joan behar zara, baina helburua beti da berdina. Helburua da euskara zabaltzea, helburua da memoria historikoko pasarte bat erakustea, emanaldi honen bidez. Eta igual, oraingoan amurrion proiekziorik gabe joango dana, jendeak bai ulertuko du eta imaginatuko du, ze azkenean Josean Hartzeren poema bat dago, Itziarra Izpuru errezitatzen duena, amama baten ahotsarekin, orduan, bueno, hor esaten den guztiarekin ikuste dut jendeak ulertuko duela zer transmititu nahi dudan, bai hori proiekzio lagunduko dutela askoz gehiago, ez? Baina pasarte hori jendearekin partekatzea eta batez ere emakumearen presentzia, ez? Nola ere emakumeak karga hori eta pisu hori bizi izan dugun, baina gaur egun ere badugu, Mhm. ez? Nik uste dut beti ditudala helburu berdinak, nire emanaldi guztietan beti berdina da euskara, euskal kultura eta memoria historikoa. Eta helburua hori da eta argi daukat, ez dut aldatu behar, baina oraingo honetan behar berezi batekin, ez? Bakarrik oholtzaren gainean jartzea. Apur bat amaitzeko, orain arte egin dituzun ikuskizunen edo ikuskizunak baino emanaldien artean zeinekin geratzen zara? Duda barik geurerarekin geratzen naiz, oso prozesu luzea eta potentea izan zelako, grabatzera mapina egiteko mendira grabatzera joan behar izan nintzen askotan, kamaragileekin, gidoia egin, mapinaren gidoia horrek eraman zidan denbora asko, gero sorkuntza koreografikoan nire dantzariekin, Alejandrarekin eta Sararekin batera lesionatu egin nintzen, besaburuaren rekonstruzio oso bat egin zidaten, ebakuntza oso potoloa, lauileko kontu bat izan behar zana bederatzi hilabetera luzatu zan, oso errekuperazio motela izan nuen eta oso mingarria. Orduan, sorkuntza oso motel joan zen, ni ez nintzelako eskegi, ez? Orduan horreten aldi bat egon zan, orduan estrenaldia egin genuenean, ni ondinoz nengoen errekuperatuta guztiz, eta mugimendu batzuk moldatu behar izan genituen ni dantzatu ahal izateko, baina potenteena eta prozesu luzea eta gogorra eta polita aldi berean, geurera, dudabarik, eta ere bai, publikoaren erantzuna ikusten dudanez, bueno, ondo, osea, lortu dugu, ez? Nahi genuena lortu dugu. Merezi zuen, gutxi gora. Azkenean emanaldi honekin mitologia zabaltzen dugu pizka bat, Anbotoko Mari, Lamia, Kakelarreak, baina baita ere, era poetiko batean salatzen dugu Euskal Herrian gertatu zen sorginen eiza, ez? Eta horre agerian izten ditugun mapinan herrialde ezberdinetan, Zugarramundin, Hondarribin, Durangon, zituzten emakumeen izena bizenak, baina ere galdera bat irekitzen dugu, ez, emanaldiaren amaieran. Baina nortzu dira gaur egungo sorginak eta nortzu dira ehiztariak, ez? Ze goera ez da aldatu.
emakumeak jarraitzen dituzte hiltzen, sorginen eiza ere jarraitzen dugu bizitzen, begira Itziar Ituñori zer gertatu zitzaion adierazpen berak pentsatzen zuen adierazteagaitik, sufritu zuen ondorioa, ez? Orduan Itziar Ituño da gure emanaldian, geure emanaldiak ahotsan jartzen dituena, eta, bueno, gure babes osoa eta eduki zuen, bueno, eta Euskal Herri osoarena. Mhm. Ederto, nire, mil esker, bakarrik gonbidatzea jende guztia, ez? Amurrian txokira joateko, eta, bueno, lehenengo eszenaldi honekin disfrutatzeko. Bai, saiatuko gara. Nerviak uste badute. Eskerrik asko. Mil esker zuri.